Egin behar bezala komunitate txiki batean ziurrenik ekarriko ditu hainbat onura. Alde batetik gauzak azkarrago egiteko, gauzak behar bada tresnen bidez igual bere kalitatea handitzeko, baina beste puntu askotan ziurrenik ez dugu behar izango. Hau da, harreman humanoetan, komunitate ehuna sendoa den jendartetan, benetan kalitatea termino humanoetan neurtu behar dugun horretan, ziurrenik ez dugu behar izango. Eta orduan jakin behar izango dugu, tresna moduan erabiltzen eta ongi erabiltzen, baina beste askotan gure kontuetarako ez dugu tresnarik behar, eta hau ere ziurrenik ez dugu behar izango. Beraz, holango gure komunitatetan gauza asko erraztuko dizkigu, eta beste puntu batzuetan bere tokian utziko dugu gure komunitate ehun hori sendoa izan daiteke.